Leopoldo Ferran artista irundarrak Getariako museora eraman du bere oian berezia. Erakustokiko hiru geletan sartuz goza dezakegu bere instalazioaz. Cette installation est instalazio poetikoa da. Unibertso simboliko bat agertzen zaigu. Atxeina benetan, inondik inora oldarkorra, eta museoarekin oso ongi bat egiten duena. Bere instalazio guztiak bezala, hau ere unibertso erreal eta osoa da. Oiana da unibertso hori, eta gizakiak bertan izan dira. Haize, izar eta lizar, txakur galdu baten senda izeneko erakusketan, gaur egun natura eta gizakien arteko harremana zein den erakusten du Leopoldo Ferranek. Kasu honetan, simbolismoa handia da eta bainuontzi hauen bitartez naturak jasan dituen erasoak nabarmendu nahi ditu. Hasiera batean zuhaitz bat zen kutxa adibidez, basoarekin bat egin du berriz. Ekainaren bukaera arte ikusgai arratsaldero, aste arte eta igandeetan ezik.